Osto lapurra. Ze ondo nagoen urteko sasoi honetan. Hemen nago etxanda lasai-lasai ostoen kolore ezberdinak ikusten. Gorriak, horiak, laranjak, marroiak, laranjak, gorriak... Baina, nire ostoetako bat falta da. Norbaitek lapurtu dit. Desagertu egin da, non dago? Hemendik ez dago... hemen azpian ere ez... Txoritxo, esnatu txoritxo! Zein da arazoa? Norbaitek nire osto bat lapurtu du. Nola zure ostoa? Bai, nire ostoa. Arratoi hori izan dela uste dut. Urtsintxa, osto hori ez da zurea. Eta zuk nola dakizu? Arratoi, zu izan zara nire ostoa lapurtu duena? Ez, osto hau nire itxasontzia da. Esan dizut, Urtsintxa, oso arrunta da urteko garai honetan ostoa galtzea. Bale. Urrengo goizean... Oh, ez. Oh, hau ez zait bat ere gustatzen. Txoritxo! A ber, zein da arazoa orain? Osto gehiago lapurtu dizkidate! Belatz jauna, osto horiek ez dira nireak izango, ezta? Urtsintxa, nireak dira. Denbora asko daramat osto hauek batzen nire etxe berria egiteko. Urtsintxa, ez dago lapurrik. Hauxe bera aurrek urtean gertatu zen ere. Ez alduzu gogoratzen. Etxera bueltatu zaitez eta lasai egon, kokolo. Bale, ni esker txoritxo. Urtsintxa etxera bueltatu zen eta lasai egoten saiatu zen. Baina urrengo egunean... Hau desastre bat da! Txoritxo! Non zaude txoritxo? Hemen nago, Urtsintxa, zer behar duzu orain? Baina, zu zara osto lapurra! Ez, Urtsintxa, ni ez naiz osto lapurra. Etorri nirekin eta erakutsiko dizut nor den benetako lapurra. Non dago? Ikusten dudanean... Gorriak ikusiko ditu. Ondo begiratu, Urtsintxa. Osto lapurra leku guztietan dago. Zuhaitzak astintzen ditu, ostoak mugitzen ditu... Ikusten alduzu orain nor den zure ostoen lapurra? Hemen dagoen lapur bakarra haizea da. Udazken guztietan etortzen da. Guztietan! Orain nire etxera noa, eta mesedez, ez nazazu berriz molestatu. Egia da! Haizea da ostoak alde batetik bestera mugitzen dituena. Ez dago lapurrik. Etxera joango naiz, lasai lo egitera. Urrengo egunean... Txoritxo! Berriro gertatu da! Norbaitek belarra lapurtu du! Oi ez, berriro ez...